lehenengo taldeak Vendetta taldearen udarako gau luzeak kantua abestuko digu. Esan behar dugu entxego egunean guraso guztiak hortzen izan zituztela, animoak ematen, seguru gaur ere alaxe egingo dutela, eta taldekideek bereziki guraso bati, ama bati eskaini nahi diote kantua. Ebari, Eba, zuretzako ba kantua, hau txalo bero-bero bat, eta hemen datoz gaztetxoak. Apa, neskak. Hartu lekuak. Metroak egin erriare begietan uzatek guzi Gaurutze direnen izenean Gartikaren erazten guzi Eskutik Alabitzen aurrako lantzen guzi Gaurutzen izenean Gartikaren guzi Txalo, beroa, kantariko izarra, koso ondo, etorri nirekin, aurrera, aurrera, aurrera nirekin, zer moduz jonda? Bito, aurrera behira jarriko gara, bale? Ondo, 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 bai, asko ensaiatu duzu ez, da? Aurko? Bai. Bai, a ber, eta zeinekin ensaiatu duzu egeien? Ebarekin, non dago eba, ikusi duzu e? Hortik? Bai, ez, hortik. Bitu, hortik dago, pues eskerrik asko eba, txalo, beroa, berari ere, bai, ez? Koso ondo. Bueno, eta ze, non ensaiatzen zenuten zuek? Etxean? Edo ikastolan? Ez. Zentro lakuan, behitu, asko ensaiatzen zenuten, edo? Simpli. Bai. Zenbatetan, astean zenbatetan, a ber? Iru. Iru edo bi, bai. Iru, bi, iru, oso ondo. Oie, pues nabaritzen da nivela, eh? Nabaritzen da asko ensaiatu duzuela, lanan bi hartu duzuela, eta bueno, pues joango gara urrengo taldearekin, bai? Bai, amaia, bagoaz, barrura, txalo bero bat aientzat, mesedez? Primeran. Guatzen. Oso ondo egin dute. Oso ondo.